aktore danak nik esango nauke oso dramatikuek die. Osa, nik irakaskuntzan ikusten jente asko dauela frustreta. Gainera, antzerki munduen, resadeko izen bat, gero ez dela gie. Sartu arriaga baten. Bueno, pues hori ja oso zaila da. Osa, Telebistan, guazen, asko jota. Ja. Eta respetu dana horri, baina heldutu gara, ja. txiko esan a tomar por culo bitu. Bai. Rapeko dut, eta bueno, rapenu orain neuelako rapegu. Osa, zinema zer da ez badan realidad retrato bat, orduen. Claro. Zuek zergatik zarete periferika? Periferika bi Y-rekin idatzita. Arita ni ez gaz pape posik zure lanakin, ez, Ari? Ez, papi posik. Zagaitik. Ba, lan ordutan telefonoz terapia psikologiko batin. Semaforuetan bekainak depilau. Geltokitan ez geratu. Gidatu bitxartien bape hau. Ilegorri bati igotie debekatu sorte txarra emuten dauelako. Gehi trafikoko 18 izun. Famoso bat edozein lekutan utzi. Eta kantatzea. Ongi etorri Niasa. Argi-gorriak ikusi dauenak, badaki hau dela, Lucia zure pertsonai duten kritika bat, autobusa gidatzen dauenien. Zure lana oso ona da. Luciana Ez, nire lana oso ona, Luciana oso txarra. Bueno, nire ustez- nire ustez Lucia egiten du superrondo. Nire ustez Lucian lana hau askoz be guaia hau zurie baino. Autobus bat gidatziet eta kantetie Eskin itzako da. oso errespetagarrixe aktore baten lana, baina. Osa, nire mundu incluso en vida Lucian lana, de hecho, disfruten un pillo bat. Osa, gotea, autobusos gidatuten benetan gainera dala ja de por sí oso divertigarrie. Jentea entreteniduten, kantetan, izar hortik erditik urtetan, la reina del mambo. Osa, autobusesan Luciana literal. Orduan, zukitan zu gure duzuna zure autobusean. Noski, eta orokorrian argi-gorriak serian ikusi zaugu. Itziar itoño da zure ama. Zaz, izaroi deitzen izaskun, batean, izaskun urten nire autobusetik. Zelan sentiru dozu zuk hori, batien, bazingo zen pertsonaian sartute, eta baukotzuna botztxo bat esaten zuna, ze guai. Ni nabila da nahi ze guai. A ber, nintzen oso konstiente zara oso guai dana, osea, lehenengo momentutik heldu zanetik aukera hau personaje luze bat eiteko, ze normalean, bueno, azten zauzenean, normalena da, pues, eukita igual, personaje oso txikiek, pues, la amiga edo la txika edo esan gure dut. Bai. Ez deko zu lan denpora benetan lantzeko personaje bat. Orduan heldu zanean Lucian personajea, zala, aparte, personajea super divertigarrie, desastre puro y duro, bai, maite dugu pilo bat Lucia. Bai, esan, bileko rodaje bat, egongo nintzela, egunero, ekipo berdinaz, personaje berdine lantzen, eta, pues, hori, espazio bat eukiteko benetan lantzeko personajea bat, nintzako izan zen, kristono, parie, minuto, oza, lehenengo minututik. Bai, bazan, eske zan oso divertigarri, oza, Lucia da personaje desastroso bat, bai, bizida la lasai eta posik bere desastrean, orduan bani saiatzen nintzen, hortze sartzen, eta hori biziten. Oso desberdine zurekiko. Ez. Ez. Oso natural ikuste jatzula. Joda, kriston aktorie, o benetan da purtsoa Lucia. No, a ver, obviamente, bai, pertsonaje egiten dozu zenean, sartzen dozu zure parte handi bet pertsonaje sortzerak orduen. Eta bai, gauze asko, Lucia da nio zantzekoa gara. Beste batzutan, Lucia da extremadamente desastre, edo... Bueno, ez gara pertsona bardine, bai, azkenean, benbondo tenia partetik asko Luciari, eta nik asko bai hartu dut Lucian gandik, Bai. Adibidez hartu dut Lucian gandik. Jo, eske nik amaitu nuen prozesue, ez que azkenean hartzen zuen personajea reflejetan zara pilloaz, ez hauz como sortzen personalidade bat zerotik, eta orduan zauz konparetan eta zure bibientzatik aportzuet hartzen esperientzia asko eta perspektibak eta iritziek, ez? Eta orduan Lucianga nik ikusi nintzen askotan oso reflejeta, eta askotan zigortzen eguen Lucia, en plan, ai, segaitek zozuan! Eta gero ikusten eguen, nerea, ez ara zu, lasai egon, bale? Osea, maitu Lucia. Orduan, bai lagundu doztan apurtzuet, maitatzen apurru gehiago, nire parte inocente hori, batzutan ridikuloa dana, bai, rekupero doztan apur bet. Eta bai, autobusa gidatzea, lehen esan duzula, ikasi zenuen autobusa gidatzea. Autobusena, karo hori nireak ez egon jakin lehen egiten autobusa gidatzea. Eta akortanaz, justo indara urte bat azinen grabetan, argi-gorriak, más o menos, eta ditu dozten jagok, dala ayudante de dirección, eta zazten, oie, zuk zer, gidatzen dozu, zelan gidatzen dozu, eta ni gidatzen dozu perronda, furgoneta bateko, bueno, ni familian furgoneta gidatzen dozu perronda, tope nino gidatu autobuse dana. Eta, bale, bueno, ikusiko dugu zelanin, zan gauze bat konkretoa. Eta azkenean amaitu zanin gogondu zela, klase batzuk nik hartu nozan autobuse gidatzen, eta gero, pues, gidatuko nagoen benetan rodajean. Orduan hartu nozan klase batzuk,
pues hori, autoeskolako autobus baten, da, autobus normal bat, bai, gero irakasla da ondoan, eta deko pedal batzuk, orduen zizete, ez basun frenetan. Eta agobio zitzen ni agobioko nintzateke, Bai. Hasiera baten, ez. Zero. Osa, okina zen nire klasak eta lehenengo momentutik ondo harrapen egun autobuse, osa da, bakarrik doa, osa, zuk jarri behar zu acelerador edo freno, bai ez zu kambio behar martxak edo zebez. Orduan da nahiko erreza. Bai. Zaina da dala kriston katzarroa, eta rotondatan, kurbak emoteko, eta, pues, bai gomazarela, como eskina guztietara begire, pues, botzazun omongo guztirik edo autobuseri. Eta gero ja, claro, rodaje unean, izan ziren, ni autobusetik gidatzen, eta barruen igual, 30 pertsona, ez dakitzeman makinaria, kamara guztiek. Ja. Orduen, hori, irakasle gonzan horrondoan, eta gonzan kontroletan dana zeu zer pastan bazan. Bai, esan, joan nintzen a 20 por hora, denpora guztien, Ondo. Osea, esan paseu, zebez, guakortanaz gainen izuela kriston beroa aste horretan, eta zan autobuset oso zarra, eta orduen zan egona irakondizionau, orduen egoten ginen hor barruan 30 pertsona, kasi, bero bategaz bajatzen ginen zabaldu bentana guztiek, gantzalako izertza. Eta okino honbe bai denpora guztien doble bat, super grazioso, neska bat, en plan jartzotzila peluka nire ulean moduen, eta zan benetako gidari bet. Orduen nik eziman hauen zauzerin, bera joaten zan, eta berak idatu. Bai, Jo, honeko goratu bere etxen duzt, zati bat, nun galdetzen zuen zuri, Luziai, ea kotxe propio dokotzun. Eta zuk esaten duzu, ama propioen kotxie dokotzula. Hori bada pixka zuk autobusekin nintzen. Hori izan hain grazioso, Nik uste jaten pilo bat. beste personaje da hain personaje konkreto bat, da hain graziosoa. Dual, iguzen un super ondo de grabetan. Eta honekin galdetu bitzut. Zuk inoiz esan duzu beste gezurren bat kastinen baten edo lan kotxe propio, bai, ama propioen ama. Hombre, bai, askotan. Esan bida, uste dut normala dala toda la jende asko egiten Bai. Eta nik ingo nauke. Bai, osea, gero casting igual presentzialan ez, bai, no galdetu doztie, en plan, internetetik edo, badakizu frantzesez? Bueno, bai. Edo, osea, edo esgrima, bai, indot esgrima resaden igual, bi urte, bai, edo akrobaziak, badakitaz akrobaziak, etan salien, dakit montenitzen igual, hiru biderrasi. Ez dakit gozurro, bai, ondito apur bet informazioa. Bai, kapurtxo bat. Bai, adibidez, Lucian pertsonajerako, boi, esaten dut zuenean, ikasi behar duzu autobusa gidatzen, ikasi behar duzuenan zeu zer zerotik ez duzula ino zure bizitzan, pertsonaje batentzat. Badibidez, hori, prepare bar zara esgriman, ze, ez dakit, dekozu pertsonaje de época, eta dekozu, pues, una batalla de espada, lo que sea. Onena. Osea, galo más! Nire me encanta! Inberdian horako gauze. Niri gustako litzaidak txikitxotan guk antzerki etxen gaben. Baina nik beti esaten gaben, egunen baten aktore izango banitz, eta esatezti errolontarako, uli errapau biozu, edo uli etintau biozu, edo danadalakue ingo nauke, hola, dana. Eta, bai, zuguk izan uli errapau, jone batzuetanen agertzeza... Bai, rapeno gura ineuelako rapeu, oza, beti esan Vale. Baina gero, etorri zan oso ondo, ginen kuadrilla bat eta oso, danok ule oso luzea, orduan apurbet, pues hor, marketako, adibidez azkenengo seria grabe duguna, esan dozten zuzen dadiek, gurot, zuk rapeta ulea. Eta nik, eskumtozten agia asko, negu ezan, gaizotuko naz, nategon ondo rodajean. Orduen, proposatu nugun beste pina hau betala, hau bai apurbe labura, plan flequillo ametik, hau lan ulea onarte, holan muy ameli, eta me encanta egitaz, eskalatzen zara fizikoki, eta laguntzatu pillo bat, oza, zara beste pertsona bat. Bai, niri bai gustatuko litzaidake, baina, osea, nik gustatuko litzaidake olako esteoseitxean nire buruan horrapetia edo, baina ni bakarrik ez badauko como incentiboik ez nauke ingo. Ja. Pero biozu legitimeti esatie, bai. da serie ontarako injotena, Bai. gu hortarako ez gara bapea usartak. Ba, nigo nintzen bardin, nigo nintzen bai super atasketan nire ulean, zaukino oso ule luzea, eta zaten egon esken moztuko badan ulea zingo datin lan, apurbet, como, bai, karzeleta apurbet nire ulean eta nire fizikoan zanoen, a tomar por culo bitu. Rapeko dut, eta Eta gero esan do fanjatzu. Bai, guztazten asko. Esperientzia gomendatzen dut, dan hori, gainera, aukibozun bizi guzti ule luzea, rapeta ulea. Bai, gainera, kuriosidadez, dago hemen, bera, eta puntuta oso niri gustatuko litzaidak jakitia da, abesti bat abestu, eta abeslaria bertan agertzekotan, Izaro moduen? bai, ze abesti kantatuko zenuke? Joder, ez dakit. A ber, que nina oso txarra kantetan, Osea, nik ez otondo kantetan. Hori zala ondo, izan da castinga segur zeurien pertsona bat, pues ez horien kantetan ondo. Bai, ez dakit horri aztaleneko pertsona da Amaia. Amaia uste Beti, eske Amaian kontzertuak ezin direk gehien disfrutu dazen kontzertuek, Bai. Joan azena nire lagunek azor ato pulmono yuka kanta guztiek, bai hori ez nagoen afineko, ez ebez, te digo ya. Nina superfan Amaian, eta esnaz Bai. kontzertu batera best. Ai, nire guztan dazte pila bere Buah. kontzertuek, guztetan dazte asko. Zuziara zeinen abestuko zenuke. Zakitx, igual, jofen maite zaitu da bestixe,
Eta jofe agertu de bertan kantetan. Ja. Aldozi me bai jofeen ulia. Ez. Al completo. Bai. Bueno, eta pixka gai zerixuak ateratzen, Larrabetxutik Madrilera fan zinen interpretazio textuala ikastera rezaden, eta 4 urte ondoren Euskal Herrira buelta eusara eta mentzazlanien. Bueno, dakigunez. Gero batek zure beste Amena. Agian bueltak itxitxuzu Madrid jona edo... Bai, amaitu nuen karrera, oindela 2 urte, eta nire plana zan lotzea hor, azken finean horreukin uzen bazkenengo 4 urteko, eta aprobet antzerkien inuzen lagunek eta zirkuloa. Bai, eziazten Euskal Herrien urtetan lana, super eskertute. Eta aziren bazan gehiago joan etorrie, baina oin ja egizan da azken urtean egonaz. Ze ondo. Bai. Etxien lan itxie. Bai. Nire gero kino zen kriston gogoak etorteko bueltan Euskal Herrira, azteko euskeraz lanean, bai. Bai, zelako da ibilbide hori. Hemen azita ezi, gero Madrilera fan ikasketa horreik burutzera, eta gero etortie. Hau, asko komenta bizendan gauza bada, artista batek bier ote dauen kanpora fatien legitimidade hori, gero hemen zerixotasun gehiago sartzeko, edo lan. Nik uste badala kanpo begirada bat, jentien buruen batzutan badauela, garrantzi gehiago moten zauela agian, kanpoen ikasketa batzuk gauzatu dituen pertsona bati. Agian hori zen leike, bai, resad batek dauken izenagatik, hemen ez dauelako olako instituzioik, zela ikuste duzu. Bueno, hemen hau badau dantzerti bai oso berri da. Hori da. Eta bai, esan duzuna zuek, resadek deko izen bat, gero ez dela gie, osan gure dut. Zure jasoko duzun ikasketa maia edo izango da, pues, segun ze irakasle toketan datzen, segun zu zelan zauzen, orduen, ezken nik ikusten hau zen nire lagun asko ondire hemen dantzerten ikastan, eta ikusten hau zen bi instituzioak, eta gauze asko, resadekoz gauze asko oso honak, oza da, hori da, kriston eskola bat, deko zela bide pillo bat, kriston antxokiek, kriston erropak, kriston, da, lokura bat. Gero ikusten hau zen dantzertikoak ez da zaten egun, ez dut ikusten diferentzia asko, Obviamente, honek ezekien estruktura base hori guztia errezaden dauena, gero benetako materiala ikasketak eta irakasleak, askotan emun doztien bidea asko dantzertikoak. Orduen, nire ustez ez dut zuemoten legitimidade, ulertzen dut kanpotik, irakurri, hartu aldala holan, kanpora joan bazaren igual, ez dakit. Bai, norberak agian ikusi da honien eta bizi izen da honien, ez tozu hola sentiruten, baina... Ez, kanpora joateak beti emoten dutzu, hori esperientzia vital bat, pertsonala, kristona, joatea etxetik kanpo, ikustea zu bakarrik, eta ikustea bazelan bizizaren zu bakarrik kriston hiri baten. Eta bueno, hortze, adibidez Madrilen bai aukido kriston aukera ikusteko antzerkie, astero 3-4 biderrez. Hori igual Bilbo baten ezin dodala. Ze ona. Hori da kriston aukera. Jobo ekizauen. Obviamente, jobo! Da, aplikazio bat ez bakina, nonok. Madrilen, gaztea bazaren zoazela antzerkire gratis. Ze ona. Hor du joaten nintzen pilo bat antzerkire. Bai, kimetzez ezakixe... Kimetzek esasko zaila zara erabiltzeko. Bai. Jobo? Bai. Ke ba. Da, nintzen hau da nizaila da erabiltzeko. Ez da zaila erabiltzeko. Vale, egon ez bera guztingo. Pero segun zari errezaden nahi, notzen nin referentziak, ez dakitin alba da. Da, bihortago, ikusten da bela badak. Bai, bueno. Eta lehen hitz egiten egon gara, eta arte ikasketen instituzionalizazioei buruz. Eta zela adibidez da zen planteaute arte ikasketa honeik aktorien dako, eszenografia ikaslien dako, eta barrezaden da zen hainbat disiplina. Eta, klaro, azken finean, zelan ez da zen karrera moduen konsideraute ikasketa honeik, daukotzue. Eta zuzendu idazu hau espada holan, baina ulertuta dauketenagatik ordu praktiko pilo bat, FP bat ikasten egongo bazinaten moduen, baina ordu teoriko pilo bat, bebai, unibertsitateko karrera bat izango balitz moduen. Supuestamente adibidez, resadekoak Madrilen eta dantzertikoak euki bardoguz ordu bardinek, eta zu aztemazaren kontetan ordu bardinek dekoguz, bai resadekoa daun monteta modu baten, zauzelo hor sartute goizeko 9-etatik gabeko 9-etara! Bai! Geixau alde praktiko edo teoriko, zuke... Niko lan gogoratzen doana da goizeko 5 orduek edo 4 orduek teoriko, eta arrastikoak praktiko dolan. Gehiago praktikoa, askoz gehiago praktikoa. Oin nagoela pentsetan hobeto, bai. Bai. Eta praktikoen irakasle desberdinek eukiko itxezue, zuek aktore moduen, zuen emozioekin lantzen dozu eta abar, zuzentzerakoen edo feedbacka jasoterako orduen subjetibotasun asko dau. Igarri izen dozu, irakasle batetik bestera, irakasle batzuk oso kaineruek izango die, oso estriktuek. Bai, gainera ez da naiz eta metodak euk esa Txehov, Stanislavski eta olakoak, bada oso subjetiboa eta bada kriston botere harremanak. A ber, irakaskuntza da todo un mundo, nire... Osa, nik irakaskuntzan ikusten jente asko dauela frustreta. Gainera, antzerki munduen...
Pentsau izen dut. Bai, osea, supongo leku lantoki guztietan dagoela jentea frustreta, bai, antzerkie. Antzerki irakasle bat. Eta hau, ez dut uste nire iritzia bakarri danik, baina komentau izaztia beste lagun batzupe, antzerki klasietara faten dienak eta holan, emuten dau, antzerki irakasle batzuk, benetan nahi xau izango laukiela eurak behantzesten egon. Hombre, claro, bai. Osa, bueno, nire ustez antzerki, irakasle bat izatean general iruditzen dazte oso lan zaila, eta benetan, eta ni, de hecho, sartu nintzen arresa den, tokedazte nire lehenengo irakaslea, nire frustrezten pilo bat, zezan oso teorikoa dana. Eta antzerki ez da, osea, bueno, bai dau teoria bat, bai teoria portzentaje hogeikoa eroan bardala denbora guztien eta gorputzera eta praktikara. Ordu nik lehenengo urte guztiago nintzen oso azerre resadeko instituzioagaz eta nota bat jarri behar izenagaz antzesteari. Baina, bueno, eske instituzio publiko batera sartzen zaren momentuen, pues onartu behar duzuz horre gauzek, eta nik zan egon, bale, honek espazio dekoz gauze oso honak eta gauze oso txarrak bebai, lotuko nazenagaz, eta ja, disfrutekot, hemen abuelas, ez dela da super frustrante, eta zuk amaitzen dozu bebai super harreta. Ze iritzi daukotzu Txehov eta Stanislavski moduko metoduetaz, eta benetan zure emozioekin antzestiaz. Uste dozu aktore hon batek bere emozio propiotatik landu bidauela pertsonaia, edo izango dela kakotxa hartien hain aktore hona, zeinetan eraikileiken guztiz beretaz atetauen pertsonaia bat, eta pertsonaian emozioetatik konektau. Nire ustez dago oso importante bat dela intuizioa, eta intuiziotik nire ustez lan oso politek eta punto oso politenetara heldu alzara, bai teknika da hor, eta intuizioak faia ingo dutzunean teknika behar dozu. Ordu nire ustez da bi gauzen nazketa. Gauze da ni justo heldu nintzena enrezadera, ba hori, ito nintzen apurbet teknika, esan dana teknika. Bez, agutu dodaz, aktore oso onak, oberenak, iten hori bakarrik intuiziotik lan ez dakiela zer dan teknika, eta lortzen hori edana, baina dau jenteak ez dekola intuizio, ez dekola talento edo intuizio hori, eta orduen teknikak laguntze dutzie ara hiltzen, badire, Txehov eta Stanislavski dire pertsona batzuk ondila bere bizi guztie lantzen zer dan antzerki eta zelan heldu intuizio ara da, pues bai, badeko zentzuen nire ustez. Eta gero dauz aktore batzu bakarri dela teknika pura idura eta heltzen dire emaitza super on batzuetara, eta gero dauz beste batzuk, egiten duri la mezkla bilena. Pertsona bakotzak nik uste dekola bere bidea. Bai. Izen leike. Zuek zeuzteuz. Nik psikologia ikasten dut. Orduen, iruditze jatela oso arriskutsue norbere emozioetatik lantze hori. Iruditze jat, ez arriskutsue bakarrik, baizik eta zaurgarria bebai, pertsonien dako. Hau da, ez dakit zuk lan jozu hontan denporazkoen zirrikasi dozu, eta ikasketen bitxartien praktika ordu asko ekotzen, eta holan, igartze zauen zure burue zaurgarri momentu batzutan emozionalki, edo gauza bat eruten zauen oso separaute pertsonaia eta... Nire ez dozte inoz min lantzan nire emozioakaz, beti lagundu duzte. Bai ez egun oso arriskutzu da, ez badakizun kontroletan dan mozten, sartu alzara bukele baten, eta ez badakizun mozten ez dena moztuko danan, eta zure eroango dozun etxera bizi dozuna ez denan, hor ja dauzeu zer moztu beharko zendula. Jo, baina eske gainera, ostras, jende gaztia normalian baten sari nien kanpora, zure etxetik dakotzula amets bat. Bai, atzeko esfortzu bat, imaginetan dugu kasu askotan, gurasoen aldetik eta eltzen za Madrid, Barcelona edo zein hiri batera, modutako hiri handi batera, eta gurosuin izen bat, gurosu izan norbait. Horre bai dau, lehenik eta behin gestio pertsonal bat de nola gestionen hau dana, eta gainera, jartzen baduzue como kristo metoduak olako... Ez, metodo igual, jarteotzunak zure barruko gauzak oso kanpuan, bai aldala izan, como oso zaila dana gestionetia, como orokorrien. Eta gero, horrela bukatza biela jendea, igual itxen gauzak, gehiagizkuak, edo limiteak pasatzen dienek, eta... Edo, bai, ez dakit. Nipe kanpotik, klaro, desberdina guk zela ikuste duen kanpotik, eta gero agian zuk bizi dozu, eta esatu oso, bueno, ez da inbesterako, ez da... Ez que baina hemen pertsona bakotzak erantzungo bai, gauza bat, aktore danak nik esango nauke, edo zein mailetan oso dramatikuek die. Jonas, ez daten nire bintxe bertan. Ez que gustan dazku sartze emozio horietan. Eta gotea, rekreetan hori emozioa. Antzerkiko mobidak die nire bizitzako dramaik handixenak. Bai. Bueno, pixkat kanpoko ikasketei bebai itzen do, baina Euskal Herri mailan zure ustez baditzugu azpiegitura nahikoak aktoreak benetan formatzeko adibidez antzerti menziona duzu, gaur egun badala instituzio handixi, baina uste duzu badokola egitura gehiago hori adibidez baliabide gehiago sartzeko eta bebai hori produkzio handiak egiteko, presupuesto handiak izateko taulakoak? A ber,
Kontu ez Asko erantzutasunak Asko jakin barik, eske ez dakit asko. Bai, baliabideak badauz. Justo Euskal Herrien kulturalkita bebai da oso herri aberatz bat. Eta nik ikusten dobaz, modu asko eroateko proiektuek aurrera. Diru gehiago gure badozun, beti izango da, zai hau, bai, eske dauz espazio pilo bat, adibidez gaztetzetatik aldozu zure obra lagun batzuekaz, eta hortik mugidu, beti, oza dauz, edo herri txikiek, ezakit, dau komunidade bat, oso txikitzu edana, nire ustez dela errezagoa hortik joata mugitzen, bai, gero gure badozun produkzio oso handiekein, edo sartu Arriaga baten. Bueno, pues hori ja oso zaila da. Osa, bai, dauz eskuz konteta, baina leku guztetan moduen nor sartuko dan, eta dau generazio oso bat egon dela, azkenengo 40 urteak gu moduen lanean prekaritatean, eta ointoketan datzi eureri horregotea, orduen gutzako gauzpi bat gazte gure dugula bizi honetaz, ondino estabilizeten, berbaiten, dekodazen zentzazioataz, eta ikusi dodazen. Eta gu berdin, bai. Komentauko goin jone batzuetan. Parte txikitxo bat daukotzu hor, eta Bilboko jaixetan ikusi zaugu, zelako izen zan papatien hor antzestie. Jone batzuetan izen zan, osea, nire bizitzako esperientziariko berrenetariko bat. Beti dinot bardin, izan oso guai. Izan zan peli bat grabe egin duna lagunen artean, osea, prota dani kuadrillakoa, beste mutil, osea, oso lagunen al... Zure kuadrillakoa, Olaia Daniel kuadrillakoa, bebai, amets bai mutilor da buena, bebai, kuadrillakoa, Zara ezagutzen den gendu nahi dela piko bat urte, bebai. Bueno, oso taldekoak, osakit, Generali Zarralde beste aktore bebai da nire lagunoin dela pilo batetik, Claudia ezagutzen ginen danok. Bai, eta nik bizi izan dudaz azte nagusiek, bai, urte horretan bizi gendu zen intensibo total. Zeiz izan zainoan egun egunero hor, egun santu guzti eta gau osoa. Eta gainera biziten Bilbon zauki egin duen rodaje eta hori dana. Orduen hortik aurrera bai zen da azte nagusi bai hartu dutzugu beste kariño bat. Gu, ninaz herri txiki batekoa orduen, azte nagusiri bai igual bi biderrez joango gara astean, eta hortik aurrera, goaz, egunero kasi! Bai, hartu dutzugun kriston kariño, eta karo, grabetea olako konteksto baten, normalez hauzenan rodaje baten, ito dutzu estenografia, purtzuen montetan dutzu ingurue, bai esan dana, osea, konteksto guzti egon zan zutzako jarrite, osea, zan egon zutzako jarrite, bai, zuk esan barzen duen gauzu bakarra zan esaldie, dana egon zan hain perfecto, osea, hain zinezgarri zezan juerga en zi, osea, zin azten nagusiek, ezen du lain berariketarik, bale, pentsu zauzela, Bilboko jaietan, eta hau dauela jendez beteta, ez dau jendez beteta, ja. Egin behar dut altu berbaz, eske bestela ez hartuko mikroak, eske dau hemen kriston zarata. Dana. Hori kuadrilla momentutxo baten hor dau, ez dakit, lehenko aldiz edo ikusten zauguna, eta zu lagunekin nola nebatute onena, eta nik esaten hau da, benetako azten nagusi hau da, bai, superpolita, gainera hori lehenengo, hori aztena grabe egin duna txupinazoan, hori izan da super emocionantea. Eta lehenengo agertzen zaiten uste dela txosnien montetan, izan daike? Bai, hori izan zaiten grabe egin duna, bera. Bai, hori, eske izan zan peli bet urten dela aurrera, lantaldean gaitiko eta indogulako, danok emon deuelako, peli horretan parte hartu duen pertsona bakotzak emon eukideuena, nahi zen deuelako eta proiektuen zinizten zeuelako, maite deuelako Zara eta maite deuelako proiektuen. Eta ikustu pelia inguai betatara aldala bebai modu honetan, nitzako izen zen, azteko abia puntu como oso importante bat. Ez da bakarrik bide bat, hori lehen zando gana, dauz gauzek ataratako bide asko, modu asko, diferente. Bueno, eta hemen garrantzitsuena, jone batzuetan, bizkaiera ezitzaitzen duzue, gainera hizkuntza oso... Bai, onena. Gure zure top 3 euskalkiak. Ez que nik euskalkikaz, bale. Nik ez dut inoz batueraz berba. Eta argi gorriaken, derrepente zanoztien, hasiko ginen azte baten, eta batueraz egin behar duzu Donostiarrez. Zetak eta eseak diferente ute eta ni... Ostras movida, hori. Kristos movida! Zure euskalkixo superpolitxe da. Nira bizkaitara nik zetak eta ezak, bueno, intza apuruet bai. Bai, nik hori iten dugun baturaz berba eta sentitan nintzen robot bat. Oin ja ez, inaldot baturaz berba. Latzaitasunez eta ez na sentiuten robot bat. Bai, hartu neuzen legazpiko lagun batek izan duzten, behitu, pasakotzu nire bertsolaritzako irakaslean kontaktua, inberagaz llamada batzuk, eta berak lagundu duzten, majo. Eta errepeaz, orduan iten genduzen bideo llamadak, bialin ontzozen nire zaldiek, eta orduan nioten ninten zaldiek esaten, eta bera, bale, Z-S-T-Ixa. Bai, izen zan benetan, ze, karo, nioten nintzen gero estenara, eta en egon pentsetan ze pastandatzen pertsonaji, askotan egoten nintzen, aiz, te esan ondo. Bai.
Kanpoti dela tonteria bat, bai. Ez, baina da movida, bai. Nik uste dut, Donostin bizena zenetik, hobetu dutela pilo bat, euskera eta. Ikusitxut bideoek txikitakuek, edo eta, ez dakit, batxilergoen nintxuen proiektuek eta bideoek eta abar, dana da ese. Kaixo, ze moduz? Nikolanito, berba. Eta berez honena da, niretako top bat, Bizkaiera. Niretzako Bai. top bat, Bizkaiera. Bai, Bizkaiera. Top bi, zein izango zaukie? Bueno, eski, iparraldekoak oso politeit. Hori, eta Nafarroa bastan alde. Bai. Bai, baina Bizkaiera top bat, Bizkaiera top bat. Usta japila bat. Nik bigarrena hori izan biot, bastango... Oie, uste dut, Olaia inziarte eta holan dien lorkuek, ez? Oi, oso Olaiak polite. Bai, eta bertze, eta erran, eta hori dana. Nire hori guztetan jat. Bai, eta klasien dauken neska bat, ez dut uste hau ikusiko dauenik, beraz, klasien dauken neska bat esaten dauena eskermila haunitz. Zan herrien, eskerrik asko, eskermile, eta gero haunitz. Ai! Onena, bai. Eta iparraldekoak zer zaten durien biziki pozik nago. Me encanta biziki gogo ditut, bueno, zakin, baina guzazte asko biziki... Ba, esnauken entzun da, baina, ke guai. Bai. Iparraldekoak oso onak. Ala, ke guai. Bai. Eta, bete ukidot apurut tirria Gipuzkoako... Ez bai, azken aldia hartotxet kariñoa. Gustetan dazte, gero eta Nik gehiago. alderantziz, nik lehena esatenan Jose ondo zetxukun eze formala, eta baina alderantziz esateot, zetxukun eta ze formala. Naixot, Bizkaiera bat olan ez eta ondo askatu barik. Arrasateza, Gipuzkoa da, baina latabea mengo euskalkixe da Bizkaiera. Ja, bai. Así que... Bai. Arrasateko oso ona. Bai, ni bete esan du, nidako zure euskalkixa. Ja, egixe da. Ez que arrasatekoak ez da bia inbeste holan hitzaiten inboduen, baina, handik hartu ziaren euskalkixa eta niri hain dut. Nire kultura ez da zure moztengo. Nina superpro euskalkiek, Osa, ulertzen dut imar direla, imar dala euskara batu eta garbiko pelikulak eta proiektuek eta... Edo ez. Hori egon bar da, bai, badau ja. Bai, Badauenez, nik uste du bai dala, Osa, zinema zer da ez badan realidad retrato bat, orduen. Bai. Nire askoz bezinez garrixau itxejat olan. Eta jone batzuetan eta zelan antzesten da bien, eta dana. Ez que zarak deko zomo dugu bet lantzeko, osea, ba hori. Bai. Osea, naturalidade eta organizidade hori lortuteko, ba, zarak... Osea, euken gendun ensaioa, kuadrillita izen zan, urteta juergan santutzuko jaietan, ikusteko zelan garen, azken finan gure estena gehienak dire juergan. Sarakin urten zitzen juergan? Zara zan etorri? Ai! Etorri zan urrengo egunean, pizuen, egon ginen lotzen pizuen, etorri zan, eta egon zan 2 ordu guri grabetan, gu konbertsazioak eukiten gure, edo tonterieri buruz. Bai, hori. Badau dilema bat, dala, ea, gaztien errealitatea ondo islatzen den gero pelikuletan, edo gaztien historixak benetan ondo kontetan dien. Jone batzuetan hau oso ondo lortzen dau. Orokorrien, uste duzu, ondo islatute dauela gazte jentia gazterixie zinema munduen, edo eta zuzendari asko hain helduak izetien eta holan galtzen da pixkat. Bueno, uste dauela danetarik. Bai, azken aldien bai ikusten dut dauzela pilo bat gazte eiten jasotzen aukerak egiteko euren proiektuek eta islatzeko gazterie euren begiradatik, eta hor bai islatzen dela super ondo gazterien realidadea. Osa, beti konteko dago beto zu bazaren gaztea. Eta oso potentia da datorren belaunaldixe, esatu datorren belaunaldixen izangoan itzu moduen, zaharra. Ez, baina, dinot, gure adineko jendie pixkan hausitxoa duk, bai, eta holan, oina adibidez, komentetako iruditzen jatzen lan, argi gorriak telesaila primeranen dau. Primeranen beste hainbat telesaile estrenaudie azken aldixen, eta eduki oso interesgarrixe sortzen da belela, esango nauke. Ba, oso. Lehen hau, niko gogoratze dut, eta Euskal Herri xen zan, zeiko zizek telebistan, guazen, asko jota. Eta errespetu dana horri, baina, heldutu gara, ja. Eta orduen, mantentzen daue umiendako formatu horreik, eta abar, bide batez, makusin be badaukotzu miniserietxo bat, hori umiendako formatu bada. Eta zela, nondik uste duzu dauela oin umiendako be asko dabil ekoizten, noruntzu horren norabidi, uste duzu? Umeantzako dugu izena sortzen. Nago apurru galdute, bai, ni ustez beti da, osea, karo, bai, urte askoz, egondan gauza bakarri izan da guazen, super ondo dauela, eta guazen ekin duen lana izan dela oso, Euskal Herriko umeak aukide hori aukera, euskeraz, zezor ikusteko telebistan. Bai, oin, hori, nik uste primeran dauela egiten proiektu diferenteak, eukitako aukera gehiago. Mariso egin estaria dibes izan zen bat. Eta, da beste rollo bat, beste olako thriller bat umeantzako euskeraz ikusteko aukera moto dut zuela. Eta azkenengo galdera ja bukatzeko,
zu ikusiko zinateke bikoizle moduen, ona izango zinateke. A ber, beste gunean egon, ez. Osea, Galdetutzu da hau. praktikoke beharko neuke. Beste gunean egon nintzen dobletan gauze bat. Eta, bueno, pues desespere ziren apurbet nigaz. Bueno, izan zalako lehenengo biderra zotin inoz klaserik, osea, praktikeko baneuka apurbet. Autobusa bezala. Praktikakin Eta, dana. eta bebai, eske, karo, bikoizketan mundu hau, dau gauze bat, oso tono konkreto bat bikoizketan. Claro. Orduan, segun ze tono, gure basun bikoiztea tono horretara, bada oso gauzat oso konkreto, gure basun bikoiztea tono natural eta organiko honetan da oso bikoizketa diferente bat. Hau, eneko sagardoi moduen, azten dela bere handia bikoizten, Bai. esaten ziaiz, baina enbiozu bikoizketa moduen, eta baina ni aktorienaz, eta bai. Eta gero, momentu baten agertzen denean, Eduardo Casanova. Itziar, Hori bai superrona. Bapatien zeba, zelan. Ez ba, Eduardo San, gidoilarien lagune. Ah, Pero eso está súper graciosa, estena hori, Bai, nire ustez onena. Bapatien da ikusten jasatot, ai ama, bera da? Bai. Onena, oso ona. Bai. Ba, hori xe, mila esker Mila etortiarren, esker. ere? Gustara mantzara. Bai, ona super gusta. Da, pues hori, Bai. guain ere.